Ongi etorri entzule, Alberto Matxain naiz eta Radio Venceremos podcasta entzuten ari zara. القدس وعكا نحن إلى يافا في غزة نحن وقلب Saio hau Gose Grebari eskainitako seriaren azkena izango da. واحد منا يزهر آلافا لن تذبل فينا ورقة تين. Seriaren lehen saioan, Turkiar preso politikoen eta RAF, Grapo eta Partido Comunista de España rekonstituidoko kideen Gose Grebei buruz aritu nintzen. Borrokaldi oso gogorrak izan ziren. Militante askok haien bizitza eman zuten, ez zituzten haien helburuak lortu eta ez zuten haien herrietako prozesu politikoetan eraginik eduki. Bigarren saioan, inpakto politiko handia eduki zuten bi borroka esposatu nituen. 4 emakume boliviarrek diktaduraren kontra abiatutakoa eta Irlandar preso errepublikarrena. Eta hirugarren saioan, Euskal presoen borrokaldi esanguratsuenetariko batzuk ekarri nituen podcastera. Hiru saio hoiekin seria osatuta legoke, baina Palestinar herria genozidioa jasaten ari den unean garrantzitsua iruditu zait haien presoen borrokari saio bat eskaintzea. Saio honetan entzule, Israelgo espetxetan garatutako borroka historiari erreparatuko diogu, eta ondoren, azken hilabeteotako sarraskiaren testu inguruan preso palestinarren egoera zein den azalduko dut. Imagina dezakezun bezala, haien egoera drastikoki aldatu da. كي تشرق شمسك فوق أمانينا وينام صغارك مبتسمين ونراك بخير حين تنادينا لعمار بيوت وبساتين سنعيدك وطنا رغم مآسينا أحرارا نشدو متحدين لن نسكت لن نستسلم لا Preso palestinarrak Israelgo estatuaren sorrerak eragindako gatazkaren ondorioetako bat dira. Sortu zenetik, Palestinako presoen elkarteak kausa palestinarraren alde ekarpen garrantzitsua egin du, kalea mobilizatuz eta maila sozial, kultural eta politikoan eraginez. Besteak beste, Palestinaren zatiketaren kontra eta joera politiko ezberdinen batasunaren alde eginez. Kolektiboak ezinbesteko paper politiko eta soziala betetzen du Israelgo okupazioaren aurkako Palestinaren nazio askapen borrokan. Mila 1967an Israelek Gaza eta Zisjordania okupatu zituenetik, 100.000 dira Israelek espetxeratutako palestinarrak. Senide gehienek duten norbait uneren batean espetxeratua izan dena. Okupazio armadak umeak ere atxilotzen ditu eta 12 urtetik gorakoak espetxeratuak izan daitezke. Azken mende erdian, presoen kontrako torturaren erabilera masiboa izan da eta urriaren 7ko erasoen ostean beste dimentsio bat hartu du. Hamarkadetako errepresio orokortuaren testu inguruan, Gose Greba oinarrizko borroka tresna izan da preso palestinarrentzat. 1967tik 25 bat barau kolektibo egin dituzte eta zenbait preso borrokan hil dira. Urriaren 7 arte preso palestinarrek eduki dituzten eskubide gehientsuak Gose Greben bitartez lortu dituzte, baina batzutan, borrokaldi gogorrak eginda ere ez dituzte helburuak lortu, edo lorpenek ez dute denbora asko iraun. Lehen urteetan, preso zeuden gizon eta emakume palestinarren bizi baldintzak ikaragarriak ziren. 1978an, Nablusko espetxean, 3 eguneko Gose Greba egin zuten egunerokoan jasotzen zituzten jipoien aurrean tratu duina exigituz. Urte berean, Tel Aviv inguruko 2 espetxetan 8 eguneko baraua egin zuten. Kartzeleroei jauna deitu behar ez izatea eta boligrafoak edukitzeko eskubidea lortu zuten, baina ez zieten aitortu papera eskuratzeko eskubidea. 8 urte kostako zitzaien eta bitartean presoek haien ingenioa baliatu behar izan zuten gutunak modu klandestinoan idatzi eta ateratzeko. Mila 1970an, Israelgo hiriburuko espetxe batean zeuden emakume palestinarrek 9 eguneko Gose Greba egin zuten jasotzen zituzten jipoiak eta isolamendua amaitzeko.
Helburuak lortu zituzten, baita gurutze gorriak espetxean sartutako higiene produktuak eskuratzea ere, besteak beste. Urte berean, 200 presok gose greba abiatu zuten Askelongo espetxean. Zer askatzen zuten? Otorduen kalitatea eta kantitatea hobetzea eta liburuak eta aldizkariak eskuratu ahal izatea. Presoak berehala indarrez elikatu zituzten eta horren ondorioz haietako bat hil zen. Hau gutxi balitz, borrokaldiarekin ez zuten ezer lortu. Urteekin espetxe barruko baldintzek okerrera egin zuten, eta 1976an 500 presok 45 eguneko baraua egin zuten. Borrokaldi hartan ere indarrez elikatuak izan ziren. (1980an, 1000 preso inguruk beste gose greba mugagabea abiatu zuten. Berriro ere, indarrez elikatuak izan ziren, zunda luzeak sartu zizkieten ahotik urdaileraino. Borrokaldi hartan 2 preso hil ziren, zunda urdailean sartu beharrean biriketan sartu zizkietelako. 1983an, indarrez elikatutako beste gose grebalari bat hil ostean, Israelgo Auzitegi Gorenak praktika hau erabiltzeari uzteko agindu zuen. سيمضي 1984an, Nablusen dagoen Junaid espetxean, 700 preso gose greban jarri ziren eta 13 egunetara aldarrikapen ugari lortu zituzten, hala nola telebista, irratia eta arropa propioa eskuratu ahal izatea. سندافع عن شجر نرتديه وعن جرس الليل عن قمر فوق أكواخنا 1983tik aurrera, Osloko akordioei esker, palestinar presoen bizi baldintzek hobera egin zuten. Filiazio politikoaren arabera elkartu zituzten eta hezkuntzara sarbidea baimendu zieten. في جناح الأغاني الأخيرة عما قليل تقيمون علمكم فوق عالمنا 80garren hamarkadatik aurrera, norbanakoen zein kolektiboren gose greba gehienak atxiloketa administratiboaren kontra izan dira. Atxiloketa forma honek Israelgo okupazio indarrei ahalbidetzen die informazio sekretuan oinarrituta atxilotu bat 6 hilabetez kargurik eta kondenarik gabe preso mantentzea. Epea amaituta, administrazioak atxiloketa nahi adin alditan luzatu dezake eta zenbait preso urteak eman dituzte egoera horretan, jakin gabe zergatik dauden preso, kondenarik eta kargu zehatzik gabe, babesgabetasun egoeran. Jarraian ikusiko dugun bezala, preso palestinarrek borroka gogorrak garatu dituzte atxiloketa erregimen honen kontra. Gose greba luzeei esker zenbait preso askatasuna lortu dute, baina haietako batzuk gerora atxiloketa administratibopean berriz espetxeratuak izan dira. إلى أين يا سيد البيض تأخذ شعبي وشعبك 2011 amaieran, Kader Adnanek 76 egunez gose greba egin zuen bere atxiloketa administratiboaren kontra. Kasuak nazioartean oihartzuna lortu zuen, eta bere atxiloketari amaiera jarriko zion akordioa lortuta gose greba utzi zuen. Hilabete batzuk beranduago, Hana Shalabi emakume zisjordaniarrak 43 eguneko baraua egin zuen bere atxiloketa administratiboaren kontra, harik eta Gazara deportatu zuten arte. Eta 2012ko maiatzan, 2000 presok 28 eguneko gose greba egin zuten atxiloketa administratiboaren, isolamenduaren eta senideen bisiten debekuaren kontra. Urte bereko udan, euskal presoak Josu Uribe Etxeberriaren askatasunaren aldeko gose greban zirenean, Sameri Xaui preso palestinarrak bere atxiloketa salatzeko baraua abiatu zuen.
Ishawi, Gilad Shalit soldadu israeldar askatzeko akordioaren baitan beste preso batzuekin batera askatu zuten, baina gerora berriz atxilotu zuten. Ura edatearekin batera, bitaminak, azukrea eta gatza hartu zituen, eta horregatik gose greba 266 egunez luzatu ahal izan zuen. Administrazioarekin akordio batera heldu eta espetxealdia laburtu ostean baraua utzi zuen. 2012ko gose grebekin, Israelek atxiloketa administratiboaren erabilera mugatu zuen, baina hurrengo urteetan okupazio indarrek espetxeratze forma honen erabilera areagotu zuten, eta 2014an 81 atxilotu administratibok barau mugagabea abiatu zuten. 73. egunean presoek gose greba utzi zuten ezer lortu gabe. Palestinako ikasketen institutuaren 2014ko datuen arabera, 1967tik, Zisjordania eta Gazako gizonezko helduen 180 inguru okupazio indarren aldetik atxiloketa motaren bat jasan zuen. 2015ko ekainan, Israelek Kader Adnan aske utzi zuen, egiten ari zen gose grebaren 55. egunean. Berriz atxiloketa administratibopean preso zegoen eta bigarren aldiz bere indarren mugara iritsi behar izan zuen askatasuna lortzeko. 2017ko apirilaren 17an, Palestinar preso politikoaren egunean, 1500 bat presok baraua abiatu zuten espetxe baldintza hobeak eta atxiloketa administratiboaren amaiera exigituz. Borrokaldia 51 egunez luzatu zen eta 182 preso ospitaleratu behar izan zituzten. Israelgo espetxe zaintzako agintariekin negoziatu ostean, presoek euren eskaera gehienak lortu zituzten, 2 izan ezik, telefono publikoak instalatzea eta atxiloketa administratiboak etetea. Urte hartan Palestinako estadistika bulegoak argitaratu zuenaren arabera, 1967tik, mende erdiko okupaziopean, 805.000 palestinar espetxeratuak izan ziren. Gutxienez, 205 preso hil ziren torturaren edo utzikeria medikoaren ondorioz. تحدث إليها كما يتحدث ناي إلى وتر خائف في الكمان كأنكما شاهدان على ما يعد غد لكما وانتظرها ولمع لها ليلها خاتما وانتظرها إلى أن يقول لك الليل لم يبق غيركما في الوجود فخذها برفق إلى موتك المشتهى وانتظرها. ko azaroan, Israelek 59 urteko Mahera Lakras aske utzi zuen, bere atxiloketa administratiboaren kontra 103 eguneko gose greba egin ostean. Baraualdi luzeak bizi osorako ondorio fisiko eta psikologikoak utzi zizkion. bateko ekainan, 17 presok atxiloketa administratiboaren kontrako baraua abiatu zuten. Haietako 100 gora egun eutsi zioten borrokari. Mikdad Kawashmek 113 eguneko gose greba egin behar izan zuen bere askatasuna lortzeko. Kayed Fasfusek 151koa, Raik Bisharatek 53koa, Shadi Abu Akerrek 69koa, Ala Al-Arajek 103koa, Loai Al-Askarrek 59koa, Ayad Al-Reimik 2 hilabetetakoa, Gadanfara Abu Atuan 75. egunean aske utzi zuten. Isham Abu Awashek 141 egunez gose greba egin zuen. Abu Awashek borrokaldia amaitutzat eman zuen Israeldar autoritateekin akordio bat lortu ostean. Akordioaren arabera, atxiloketa administratiboaren 6 hilabeteak amaituta aske utziko zuten. Garai berean, 2021ko irailean 6 presok Gilboako espetxetik ihes egitea lortu zuten. Garai hartan, 4.000 inguru ziren preso palestinarrak, eta ihesaldiaren ostean, espetxetan egoerak nabarmen okerrera egin zuen.
Ehunka preso leku aldatu eta haien ondasunak konfiskatu zituzten. 2021ko azken hilabeteetan, 250 presok gose greba abiatu zuten isolamendu ziegetan sartu zituztelako. 2022ko martxoan, kargurik gabe preso zegoen Kalilago Audek gose greba mugagabea abiatu zuen. 172 eguneko barauaren ostean, hilzorian 38 kilo pixatzen zituela, konpromezu ofizial idatzia jaso zuen. Atxiloketa administratiboaren epea amaituta, ez zioten berrituko eta libre geldituko zen. Bi 2022ko iraila amaieran, 30 presok atxiloketa administratiboaren kontrako gose greba mugagabea egin zuten. Azkenik, Kader Adnan berriro ere atxiloketa administratibopean preso, atxiloketa erregimen horren kontrako barau mugagabea abiatu zuen. Lehen aipatu bezala, 2011 amaieran 66 eguneko gose greba egin zuen, eta 2015ean 55 eguneko beste bat egin zuen, biak bere atxiloketa administratiboaren kontra, eta bi kasuetan askatasuna lortu zuen. Adnan 2023ko maiatzen hil zen gose grebaren 86. egunean. Jihad Islamikoko zuzendaritzako kidea eta preso palestinarren elkartearen bozeramalea zen. Bi 2023ko urriaren 7an, Palestinar erresistentziako taldeek Israeli eraso egin zioten. Gaza inguratzen duen esia gaindituz, ordu gutxitan 1200 hildako eragin zituzten. Egun hartatik pasa diren 7 hilabeteotan, Israelgo armada Gazaren kontrako genozidioa garatzen ari da. Bigarren nakba bat, agian 1948koa baino larriagoa. Okupazio armadak dagoeneko 35.000 pertsonatik gora hil ditu, haien artean 14.000 ume, eta beste 10.000 pertsona suntsitutako eraikinen azpian desagertuta daude. Gazako azpiegitura gehienak eta etxe bizitzen 170 suntsitu edo kaltetu ditu. Umeen herenak desnutrizio egoera larrian daude, eta lerro hauek lokutatzen ari naizen unean, munduko errefuxiatu kanpaleku handiena den Rafa bombardatzen ari da, mendebaldea osatzen duten estatuen kolaborazioarekin edota onespenarekin. Testu inguru kritiko honetan, palestinar presoen errealitatea zeharo aldatu da. Genozidioa garapen propioa izaten ari da israeldar espetxeetan eta armadak antolatutako atxiloketa kanpamenduetan. Apirilaren 17an, preso palestinarraren egunean, Adamer sostengu erakundeak adierazpen kezkagarria argitaratu zuen. Adierazpen horren arabera, urriaren 7ko datak mugarri esanguratsua suposatu zuen, eta Israelgo okupazio kartzeletako preso eta atxilotuen errealitatean sakoneko aldaketak ekarri zituen. Tortura, abusu eta mendeku neurrien mailari dagokionez, urriaren 7an ireki zen fasea Palestinako presoen kolektiboaren historiako unerik gogorrena izaten ari da. Hori adierazten dute instituzio espezializatuek atxilotu eta presoen gandik eta aske gelditu direnen gandik bildutako dozenaka testigantzek. Preso kopurua nabarmena handitu da. Adamer erakundearen datuen arabera, 2023ko irailaren 19an 5.200 ziren preso palestinarrak, eta gaur egun 9.500 dira, haietatik 200 adingabeak. Atxilotu administratiboak 1.264 ziren, eta gaur egun 3.660 dira. Autoritate sionistek, gizonak eta emakumeak, helduak, zaharrak zein umeak eta gaixotasunak dituzten pertsonak preso hartu dituzte. Baina kopuru hauek ez dituzte jasotzen azken hilabeteotan Gazan atxilotutako milaka pertsonak. Gazatar presoen kopurua ez da ezaguna. Armada Israeldarrak kanpamentu eta espetxetan preso ditu eta haiei buruzko informazioa emateari uko egiten dio. Maiatzaren 10ean, CNN-ek argitaratu zuen armadak Negev basamortuan duen atxiloketa zentro batean, urriaren 7aren ostean Gazan atxilotutako 10 presok tratu txar gogorrak jasaten ari direla. Presoak eskuak lotuta eta begiak estalita daude. Kolpeak eta humilazioak jasaten dituzte,
txakurrak erabiltzen dituzte haien kontra, zauriak edota utzitako hezurrak dituzten presoek mediku utzikeria pairatzen dute. Informazio hauen iturria ez da armada, atxiloketa esparrua barrutik ezagutu duten 3 israeldar baizik. قتلونا وهجروني وصار الحجر بيدي سلاحي مثل الدم ابيض واسود كوفيتي. Desagerpen behartuak diktadurek erabili izan dituzte atxilotuei legeak debekatzen duen tratamendua eman ahal izateko eta gizateriaren aurkako krimena suposatu dezakete. Egoera horretan daude Israelgo armadak azken hilabeteotan preso hartu dituen gazatarrak. Adamerrek apirileko adierazpen hartan salatu zuenez, milaka preso dira egoera horretan daudenak, eta okupazio armadaren atxiloketa kanpamenduetan 27 preso hil dituzte. Baina oso litekeena da kopurua askoz handiagoa izatea. Nazio Batuen erakundearen adituek salatu dutenez, Nasser eta Al-Shifa ospitaletan, hobi komunetan, 380 gizon, emakume eta ume palestinarren gorpuak aurkitu zituzten. Haietako askori, tortura eta exekuzio arrastoak aurkitu zizkieten eta gorpuetako batzuk bizirik lurperatu izanaren zantzuak zituzten. Estadistiken bulego palestinarraren arabera, atxilotutako gazatarrak 5.000 lirateke eta Zisjordaniakoak ere kontatuta, preso palestinarrak 13.550 lirateke. Datu hauetan oinarrituta eta kontuan hartuta palestinar lurralde hauetan 5 milioi terdi pertsona bizi direla, gaurko egunean, gutxi gora bera, Gaza eta Zisjordaniako 400 biztanletik bat preso legoke. Desagerpen behartuak salatzearekin batera, Nazio Batuen erakundeak, Amnistia Internazionalak, Human Rights Watchek, Euromed Monitorrek eta beste zenbait gobernuz kanpoko erakundek atxilotuen kontrako tortura eta violentzia sexual sistematikoak eta atxiloketa administratiboaren erabilera masiboa salatu dituzte. Adamerrek salatu duenez, urriaren 7tik okupazio indarrek presoen kontrako krimen beldurgarriak egin dituzte. Israelgo espetxetan tortura sistematikoak, mediku utzikeriak, gosete politikak eta gizonezko zein emakumezko zuzendutako abusu eta tratu txarrek 18 presoren heriotza eragin dute. Azken mende erdian, urriaren 7 arteko epean, 252 preso palestinar hil dira Israelgo espetxeetan. Urriaren 7ko eraso ez geroztik, esan bezala, gutxienez 18 preso hil dira okupazio espetxeetan eta beste 27 armada sionistaren kanpalekuetan. Kopuru hauetan ez daude kontabilizatuta Nasser eta Al-Shifa ospitaletan hobi komunetan aurkitutako 380 gorpuak. رجع تاني على أرضي الأقصى صلي فيه فردي جاية معاكوا الطيران أنا زميلي جاية معاكوا أرضي فداي أنا مش ماشي أنا في مكاني. Saioa amaitu baino lehen, Palestinaren aldeko itxaropen mezu bat bota nahi dut. ورا ازاي نجيب احنا في صف العزيز سامحنا يا رحيم اننا عاجزين عمره ما كان تطبيع. Europan eta Estatu Batuetan funtsezko bataila libratzen ari gara. Soilik iritzi publikoaren dekantazio garbi batek eraman ditzakelako gobernuak eta enpresak Israelekiko harreman diplomatiko eta komertzialak etetera eta presioa egitera. Elkartasuna ez da nahikoa, eraginkortasuna beharrezkoa da. Jakobinek berriki Palestinaren aldeko gehiengoa eraiki izenburua duen artikulua argitaratu du. Estatu Batuetako unibertsitateetako kampusetan borrokan ari diren ikaslei zuzenduta dago. Eta humiltasunetik eta miresmenetik abiatuta, aldarrikapen garbiak eta ulerterrazak erabiltzea planteatzen die, eta mao gogoratzen die, asko batu gutxi batzuk garaitzeko. Artikuluaren sinatzailea Norman Finkelstein akademiko Estatu Batuarra da, judutarra eta antisionista, eta bere artikulua Estatu Batuetako unibertsitateen errealitateari zuzenduta badago ere, edonon aplikatu daiteke. Aldarrikapen ulerterrazak eta indarmetaketa handiak gutxi direnak garaitzeko. Uste dut esan dezakegula, termino orokorretan Euskal Herrian asmatzen ari garela,
Europako herri askotan ez bezala, genozidioaren kontrako jarrera hegemonikoa da, eta abiapuntu aproposa jarri da borrokan sakontzeko. Beste akademiko judutar antizionista batek, Ilan Pape israeldarrak, idatzi du hurrengo urte terdian Israelek Palestinaren kontra garatuko dituen horroreek proiektu sionistaren amaiera ekarriko dutela, gero eta zailagoa izango zaiolako nazioartean dituen babes eta onespenei eustea. Paperen arabera, nazioarteak Israelia eragingo dion presio gero eta handiagoak eta barne mailan duen zatiketa sozial sakonak estatuaren kolapsoa ekarriko dute, ez du zalantzarik. Ni ez naiz gai halako baieztapen bati eusteko, baina aukera baldin badago eta paperen arabera badago, munduko antifaxista guztion artean bigarrenak bau sionismoaren hilobia bilakatu behar dugu. Munduaren etorkizuna ezin da genozidioaren onespenaren gainean eraiki. Palestinak eta munduko herriek oroar beste mundu bat behar dugu, herri guztien eskubideen errespetuan oinarrituta eta genozidioaren eta sionismoaren arbullo erabatekoaren gainean eraikitakoa. Herri palestinarrak aske izan behar du Jordan ibaitik Mediterranear itsasoraino. Eta saio honekin gose grebari eskainitako serie hau amaitzen da. Uste dut lau saioetan esposatutako borrokaldiek perspektiba pixka bat hartzeko balio dezaketela. Argi gelditu badira ere, zenbait gauza azpimarratu nahi ditut. Lehenbizikoa, esposatutako borrokaldietan parte hartu duten pertsonen eskuzabaltasuna. Bizitza ematea, norbere indarren mugara iristea edo horraino iritsi gabe, borroka bizitza oso batean osasuna urratzea, zalantzarik gabe eskuzabaltasun handiena da. Eskuzabaltasunarekin batera, batasunaren garrantzia azpimarratu nahi dut. Askapen mugimenduentzat eusteko eta aurrera egiteko oinarrizkoa delako. Eta azkenik, herriarekiko edo gutxienez herriaren sektore esanguratsu batekiko loturaren garrantzia. Ezinbestekoa delako arrakastarako aukerak izateko eta eragin politikoa edukitzeko. Uste dut horiek direla esposatutako borrokaldiek utzitako lezio handiak. Eskuzabaltasuna eta batasuna eta herriarekiko loturaren garrantzia. Eta hausnarketa honekin amaitzen da gose grebaren inguruko seriea. Ongi izan eta hurren arte.
Radio venceremos rompiendo cercos.